ezinezkoa zela esan zuten, eta egin dugu. Posible da aurrera egitea. Bizitza eta herri hobe baterako aurrera egitea. Alargun eta kotizazio gabeko pentsioak igo ditugu. Alokairuak mugatuz, etxe bizitza duin bat bermatzeko. Gure autogobernua defendatzeko eta zabaltzeko akordioak egin ditugu. Eta gehiago egingo dugu, are gehiago izango garelako. Berriro egingo dugu. Bozkatu Euskal Herria Bildu.